etorkizunari behida gure gure asmoa da aldaketa pedagogiko eta teknologiko honekin bai jarraitza nahi dugu jarraitu etorkizunean. Horretarako beharko genuke edo behar dugu, desde luego bai, laguntza eta baliabide gehiago. Hau da, sare hezkuntzan bai, ematen dizkiguten baliabideak ondo daude, baina etorkizunean gehiago segurunik bai beharko genuke, bai. Bestaldetik, nik azpimarratuko nuke lan kooperatiboa. Hau da, beste esperientziak ezagutu nahi ditugu, ikusteko beste ikastetxe, eskola edo zentrotan nola zer egin duten sare hezkuntza gelan, zer egiten duten bai IKT programa edo proiektuekin, elkarrekin edo elkar trukatzeko esperientzia desberdinak, bai, eta horretarako aurten bai, antolatu genuen mai inguru bat, azteko, bueno, edo inauguratzeko foro berri bat, bai, eta etorkizunean gustatuko litzaiguke, pues hori, jarraipena izatea foro hori, bai, izateko, bueno, beste egile irakasle desberdinekin gure esperientziaz hitz egiteko eta besteen esperientziaz hitz egin ahal izateko, bai? Eta horretarako nik esango nuke esango dut, bai? Oso garrantzitsua izango dela irakasleon motivazioa. Ze claro, sartzean sare hezkuntza gelan proiektua eta euskagun beste proiektu desberdinetan egia izan da horrek eskatzen dau lan gehiago. Bai, irakasleoi, bai, eta, en fin, esfortzu itzela edo galanta egiten ari gara aurrera eramateko, bai, sare hezkuntza gelan proiektua edo gure hausnarketa pedagogiko eta aldaketa aipatutako aldaketa horiek, pues tira, txartatzeko edo gero ikasgelan, bai, erabiltzeko sortuko ditugun baliabideak. Eta motivazioa bakizu noizbehinka, bai, bai, azten da jaisten edo igoten da, bai, eta bueno, pues ez dakit nondik edo zelan edo zer izan beharko litzateke, baina igual instituziotik edo bai, pues motivazioa edo motivatzeko irakasleoi zerbait ez dakit berezia edo, baina beharko genuke, bai, osea ikusteko gure lana, bai, hemen egiten duguna eta sare hezkuntza gelan egiten ari garena, nolabait esateko alde batetik, bai, konpartitzen dela eta bestaldetik, pues lortzen duela, bai, pues hori, behar dugun, ez dakit, errekonozimendua, bai, esfortzu hori errekonozitu behar da, bai, eta nik uste, bueno, hemen, bai, apaltasunez, baina egiten ari garen lana, en fin, nabaria da, iaia klaustro osoa dago, bai, sare hezkuntza gelan proiektuan, eta oraintxe bertanan, bai, sartuta gelan, bai, lan egiten eta sortzen euren unitate didaktikoa, zalantzaskorekin, datorren ikasturtean jarrituko dugu, bai, baina hori, beharko genuke rekonozimendu, laguntza, bai, eta besteen, pues hori, esperientziak eta bar esan bezala.